Aitor, atxaldeon. Atxaldeon. Handengo txerrindula eskolakoak, bueno, urtero bezala, bai Santakutxetan, bai San Juanetan, bizit eta festan tolatzen dezuela, eta, bueno, aurtengoa, bueno, larri, egualdi jaga dela medio. Aurtengoa larun batian ikekua zen, baina ikusi izan ze egualdi izan, eta, bueno, ezin izan izan zen. Eubitea konti gehintzun, eta orduan erabaki gendun, bertan bera ustia baino, atzeratzia. Ia gaur ze suerte izango te gendun. Ebi puskatik egu, baina emateu libratuko gehala, eta egin du gaina antolatze de un moment bitartean seguruna lehortu egin gohala, eta nik uste arazorik ez daude izango. Umen aldetik parte hartza hundi, egoten da, gurasuak guztua, epikartzen dituzte, gurasuak, atxona monak, ize, bauzoak, denak etortzen baitia. Eta gure, ba, bueno, azken finian lan pixka bat bada, baina guztua antolatzen dugu golako gauza, baldin eta beti arrakazta izaten dugu. Bi buelta ikon duzu, eh? Umentzat ez dela leia esan deun lehen txio, baina ez dakit gura zuentzat ze esan litzeke? Bai, bueno, ez de, normalian umeak lehiatzeko, ozea, irrikan egoten dira, ez? Baina nik uste, umentzako baino guraso batzuk ikusi ezkeo, benetan ikustean nundi datorren lehiatzeko grinoiz, guraso batzuk emateu ezin duela galdu. Ego galdu, ez? Bai. Behumea dala beti azkarrena, eta... Behumea azkarrena, nahiz eta hau lehia ez izan.